Pasau da mina, Mikel? Agur bero bat, Lizarriturri, txoko honetan zaudena, alaitasunez ospatzen dugun, gaur zure urte urrena. Nordak izen bat mendigoizale, urte luzetan barrena, beti bezela horren emankor, ur fresko eta gardena, Irimorako bidean dagon atxeden toki onena, atxeden toki onena. Arizaga txaburuko da, behamen da, orduan jardun zien egitatiken bizitan bakarra. Orduan agurra Feliperi eta lana izuten guztien, pazientzak. Santa Barbaraino Mendizabal eta Espina zela da bestia. Nasa mirak, kertzezi materiala. Eta joan da azotan jasoen da montorra, eta porluna. Da, harekin minako zehatzearen. Txamizu lehenabiziko stalitxiki gatzean. Da, atzen, da. Usten bertzea, oso danen bezala dago. Eta nantzian. Da, zean oso danen, gehien bat dira eta besteko gizonak bilikon, hori gizion. Magosturte, nero orduntzian agustuna, amaseitik honengo da. Jo, gerri ertentzian da, gitio. Da, moztuzetan nahi. Aurten bezala xe, zean nintzen ordune, urrungo jaian nintzen, hemen neurazioa, San Juan urrungo jaian. Santarroan nintzen maskarria, bonin lizaralde uste ezala. Hoetxik gate, bonin lizaralde, bai, bonin lizaralde. Sopieta garbantzue, lehoi askua, gainen. Lesku izterra. Izterra terratzeko nagoen do,
Betxu aldeteratzen mozitzen, netira, ura egizkizu. Eane bai, pixka bat, zoza jango zen den? Eane pixka bat ingo zen den? Garbaino gehiago. Ordunean. Bueno, nik ez, nik zego ezin zehaten mina. Ja, esan nahi diat, orduan amostut hartzen da, nik ez, baina gizonak gaurko baten jarregarria saltzen orduan. Gauetan irratu. Proba txiki bat egin barzula eta gero egin bat. Gero,